Bederatzietarako, Arnaldo Otegi, H Bilduko koordinatzaile nagusia gurekin. Otegi jauna, egun hon. Etxea EH Bilduren zuzendaritzen, koordinatzaile nagusi gisa, berriz ere, berretxi berritan esango dugu, zuzendaritza aldi berri honetan, zer dauka aldatu beharra EH Bilduk, zuka ipatutako helburu horiek lortzeko? Bizipoza, ziurtasuna, ordena alternatiboa eskaintzea? Ba, enik uste urratx bat, independentismoak, ezkarrego independentismoak, egin behar dula, urratx bat aurrera, koherente izateko esaten ari garen eta egiten ditugun ausnarketekin, ez? Guk ikusten dugu jendarte hau jendarte likido hauetan beldurra dela nagusi, beldurra gaixotasunari, lana ez eukitzeari, e, gazteek bildurra diote etorkizun ilun bati, prekarietatea eta beti ere hori gure uste sistema kongi laburtu du epokako gure txat oso esaldi esanguratsua den batekin, ez? Eta da hau da dagoena, ez? Horren aurrean nik uste dut ezkerrak errekuperatu behar dula bere narratiba, eta esan behar dula hemen azkenean gauzak oso simpleak direla, simpleak bere komplexotasunean, ez? Eta da, zu nola antolatu nahi duzu herri bat, kasu honetan Euskal Herria. Batzuk diru asko egiteko, edo diru banaketa eta justo egiteko, eta jendeak dituen, eta printzipiozko eta oinarrizko eskubidea defendatzeko etxe bizitza, osasuna, eskuntza, askatasun nazionala. Eta horren aldekoa gera. Zer egin behar dugun hor, oraindik e, egin duguna zentzu batean, baina nik uste forma gehiago eman bar zaiona. Ez? Alde batetik ideien borrokan, e, ideiak garbi planteatu jendeari, alternatiba garbi planteatu, eta ezker independentistak behar dio herri honi esan, Zein da gure ziurtasunaren, ziurtasunaren e, eredua, osasun eredua, hezkuntza eredua, hori da erronka bat eta bigarrena da guk zabaldu egin behar du gurendik gehiago Euskal Herria bildu e, frustratuak ero bere burua frustratutzat hartzen duten hainbat sektore herritar egon daitezkenak ezkerrean ero Eta uste dut hori dela gure erronka. Indarrak batzea minimoak adostea eta fronte zabalak osatzea diozu. Bai. Ulertzen da hortik zabaltzea. Nondik? Nik uste dut herri honetan egon daitezkela sektore itzak. Eh? Batak e, ikusten dutenak badagoela ezker bat e, ere frustraziora eramaten duna, hau da bere egitasunak betetzen ez dituna, eta gutxi gora bera sektorie pentsatu dezakete, H bildu dela beti esaten dugun bezala esan eta egin egiten duen indar politiko bat, eta bere hitz betetzen duna. Eta nik uste abertzaletasunik, abertzaletasunatik ere, burujabetzaren aldeko sektoretan ere, ba, Euskal Herria Bildu badela nola beteko helduleku sendo bat. Eta gero badira sektore astentzionista, egon daitezkena, pentsatzen dutena, gero nola baitere politika gintza ez dela utila beraien interesa defendatzeko. Nik oso sektore hoietatik oso posible dela zabaltzea. Guk ez dugu jo, gu azkenengo lau urtetan igotzen ari gara termino elektoraletan, Eta uste dut e, ez dugula zapaia, jo, oraindik eta independentismoak sektore asko ditula oraindik konbentzitzeko. Zeren, eta eretzat, ezker independentistak eta ezkerra koroko horrean, ezker independentistak garbiok du gauza bat. Bidea gingo dugu eredu izan da, gure bizitza personala eta gure ideien arteko koherentzia mantenduz, eta jendea konbentzituz. Kontua da, hor e, ezkerra ardatzaleen esten baldin bada egon daitezke batzuk ardaz subiran ez aprobatatzen du ikusten dutenak edo alderantziz bai, baita ere. Hor bai. ez da oreka hori komplikatua, oinarri hori zabaltzeko. Beti egin dugu oreka hori, ez? Baina e, guk ikustu dut e, lortu dugula gauza bat e, txertatzea, nola baita ere gure eskema intelektual eta mentaletan, ez? Eta, eta bete Beti egiten da, ez da bai da bat herri honetan guretzat nahiko faltxututa daguna burujabetzaren inguruan, ez? Ba, goratzen dut orain eta 30 urte esaten zela. Beraizue Europa ja batu egingo da, mugak ez dira egongo, eta beraz independentziak ez ditu ez du inongo inongo arrazoirik, ez? Bueno, ba, Eskoziarrek orain irabazi dute, Katalanek orain irabazi dute eta ematen du nada justo alrebesko fenomeno bat gertatzen ariela. Burujabetza oso gauza simplea da eta da nor zer Erabaki, erabaki egiten du. Eta guk esaten duguna da, guk Euskal Herrian erabaki nahi dugu Euskal Herrian bizi diren guztien artean eta zer erabaki nahi dugu dena, dena erabaki nahi dugu. Eta ikusten ari gara orain pandemiaren aferarekin e, ez ditugula tresnarik ez da pandemia ez da osasun publikoaren arazo bati aurre egiteko. Hori nere ustez indignantea da. Hau da, Euskalduna zegera adin txikikoak, ez gaituak, ez ditu, zerretik ez ditugu. Satihun jun behar gera madera zer guk neorriak hartzeko, zer eta gure jendearen osasunak zaintzeko, hori indignantea da. Eta horrek izen badu, eta da dependentzia, horren izena da, bueno, ez dakagula marko buru jabe bat. Eta hori ezean, pues gertatzen dira, gertatzen diren gauza, ez? Fronte zabalako abalako satzerakoan, alderdiei begiratuta, nori ari zarete eskua luzatzen? Guk alderdiei baino, eta gonda daitezke momentuak, non beste alderdi batzuekin gauzak egin ditzazkegune, guk adibidez, Katalunian, bueno, jotxa Marreko adierazpenean, alderdi desentekin daukagu akordio bat egina, gero eskarrarekin daukagu akordio estrategiko bat, Guretza badira sektoreak, eta ez dira beti siglapean e, ikusi behar, ez? Nik uste dut herri honetan, nik bi, bi esparru ikuste ditu nahiko garbi, ez? batak pentsatzen duen abertzale ikuspuntu batetik, nazio ikuspuntu batetik, Euskal Herri Jeltzalea muga dituela, eta beti ere jokatuko dula marko batean, eta ez duena asetzen, nola baita ere, bere abertzale bere buru jabetzaren aldeko apustua, eta ezkerrean ikusten dugu, ba, respeto guztiarekin, baina, bueno, badagoela ezkerra bat, bere garaian emergentea izan zena, baita Euskal Herrian ere bai, bueno, pues, eh, dagoen bezela, ez? Eta orain neurtuko dugu ezker hori, orain, hemendik aurreraren ere neurtu nahi dugu ezker hori Espainiar Estaduan. ez? Eta da bueno, guk adibidez, eh, laboralaren aurkako bere derogazioaren aldeko akordia daukagu, ez? Ta tokatzen da astea hori E, kumplitzen, eta gu horretarako lanean ari gara, eta, bueno, lanak normalean fruituak emateitu, ez? Baina, ero ezkerrak, ez dute esaten bakarrik estaduan, nafarroan, ero euskal herrian, orokorrean, eskarreko politikak egiten ditu, ero bestela beti eskubiko politikak egiten dira. Eskubiak irabazten dunean eta irabazten ez dunean ere. Badauka arazorik EH Bilduk gazten sektore batekin konektatzeko. Azken hilabetetan indarra hartu duelako, herri askotan, JKS gazte koordinadora sozialistak, sortu dira Kontseilu sozialistak, mobilizazio gaitasuna erakutsi dute, eta EH Bildu gandik distantzia batera e, kokatu dira. Bueno, baina gauza hauek Europa osoan gertatzen dira, ez? Ez da fenomeno isolatu bat, eta gero bere indarraren inguruko ez da luzea izan daiteke, ez? Eta guk ez gaude horri begiratzen. E, zukartzen balin baditu zuen kusta soziologiko guztiak e, Euskal Herria bildu da gazteen artean lehen indarra. Eta lehen opzio elektorala. Eta guk ustiz e, ikustenari ikusten ari garena da, Gero eta sektore eta belaunaldi gazte gehiago urbiltzen direla, ea eh, txibildura eta referentzia bezala. Egon daitezkela beste referentzia batzuk, bai, baina gertatzen datoki guztia, baina beti egon dira gure historian, eh? Osa, beti egon dira gure historian, pasak, astu egiten zaigu gure historia. Orain, gu ez gaude horri begira, Osea, guretzat, egoera eta beste gunean ere interbentzioan esaten nun, Eh? E, egoera oso larria da. Ikusi dugu Marrien zegartatu da, baina bueno, zegartatzen ari da Polonian, zegartatzen da Hungrian eta bar. Eta guretzat momentu historiko honetan sendotasunaren momentua da. Segurazki gure posizioan urrats bat emateko e, e, momentua da baita ere alor sozialean eta alor nazionalean, baina gure ustez momentua ez dago frivolitateerako eta are gutxiago, norbait ere e, mezu oso radikalizatuak egiteko, baina praktikak ez ditugu ikusten inondik inora erez, ez? Orduan, esaten duguna da, bueno, sektoreko daude, bu, ongi, e, e plantatu dezatera den bere bidea, baina guk gure bidea daukagu, eta gure bidean gazteak daude, eta gure bidean badago gero eta indar gehiago guk, eten gabean lau urtetan igoin gera eskundetan, Eta berriro diote, guretzat eskundea bakarrik ez dira neurgaioa baina bai da neurgailu importante bat. E, beste laburterako aukeratu dute zuzendaritza lan taldea ba Berzabalarekin uneko 88arekin bada uneko 12 bat norabidea egoki ikusten ez duena nonbait uretako inoren argudiorik entzun duzu? Entzun dituz batzuk baina ez dute zerikusirik hildo politikoarekin o no, zuzendaritzarekin, ez? Badago jende bat adibidez e, zezkoan gelditu dena prantxan nafarrik etzegolako, ez? Ta bada importantea argumento bezela, ez? beste dira hoien arrazoiak eta guk ez dugula hori bilatu borondateoki, guk oso garbi daukagolako Euskal Herriaren ardatz nazionalean ardatza Nafarroa dela eta Nafarro izan zela eta Nafarroa dela eta Nafarro izan behar dela, ez? Halako argudiak badaude. E, nik entzun dana gehien hori izan du da, ez? Nafarrik ez dago eta beraz e, nik ezin dut abalatu plantxa bat, baina ez nuke esango egon daiteke, eh? O, dira. Baina ez nuke zango, e, dauzkagun zifrekin dagola inongo ez, guk e, autatuak izan gara, horrenda dala urte baino, proporzio gehiago horrekin, ez? Osea, ez dakagu arazorik. Gero egia da, auteskundez auteskunde higoen auteskunde garela, eta horrela seitu bat ematen diola proiektu bat, ez? Eta uste dugula urteetan, konsolidatu dugula, eta orain sinesgarrikin behar dugula, oga, ez? Eta jendeari eman, hori, konfiantza bat, bizipoza, elduleku sendo bat, eh? politika militantzia bezala ulertuko mm. eta esperantza bat emateaz. Hor badago eako sektore bat, e, bai. publiko hilabetetan esan duena EH Bilduren homogeneizazio hori etzaiola gustatzen, sortuk beste guztien gainetik pisu gehi duela ere esaten duenik bada. Bueno, ba, da ez, e, nik uste dut, nik uste dut hori ez dut, ba, lehenengo esango nuke gauza bat, eza, bildun, eta ez dakit ongi ulertzen den ero ez, Ja ez dira gauza neurtzen, eta ez dira karguak nola betere autatzen, edo dira proposamenak egiten, eta begiratzen zaio horren jatorriari. Osa, ni bada jende bat, ez sortukoa asortuko aden, neako aden, aden, o ez den ez zer. Zer gaitik, gu bilatzen dugulako estelentzia, hau da, pertsona egokiena, berdin zaigu, e, nun diktatorren. Elgoibarren, adibidez, ni elgoibarkoa naiz. E, kure gure kandidatoa udalerako e, Euskal gertasuneko izan du da. Ez Euskal Gartasuneko azelako, baizik eta iruditzen zitzaigulako pertsona gokia, punto, eta jazta, beste batean sortu dena ba sortuena, baina gauza bat, bai azpimaratu nahi du, nik uste dut, e, alderdiaren ikuspuntuti begiratuta gauza bat kontuan hartu behar dutela denek. Eta da, EH Bildun gero eta jende gehiago dago EH Bildukoa dena. Ez, ez, dena sortukoa, ez dena eakoa, ez dena garrekoa, ez dena alternatibakoa, baizik eta guk hori lortu dugu lau urte hauetan, ez? Ta nire ustez hori funtseskoa da. Eta nik uste dut gainera jendeak eskartu egiten dula. Azkenean, guk mito asko desmontatu ditugu, bata da, guk eskerretik, abertzaletasunatik, independentismotik, lortu dugu batasunarik eta bat egitea, sektore sozialdemokrata komunista eren artean, eta orduan esaten dut, hori balioan jarri behar dugu, ikusten hori garen espektakuloekin, guk gutxienez lortu duguna da, haizu, etxea ordenatu haukitzea, etxea koesionatu haukitzea, eta etxean joku arabak arrespetatzea. Indarrak batzearen kontu horretan, Eusko Alderdi ez dago zuen agendan? guk Eusko Alderdi Jeltzalearekin e, goza bat argi daukagu, eta beti izan du da, eta beti gondu da gure kultura politikoa. ez Guk esaten duguna da, gu nazio zapaldu bagea. Gu, eta hori da gauza bat, e, asko azpimarratzen du da, ez. Horein asko hitz egiten da ezkarrean identidade pluralei buruz. Eta nik esaten dut hori oso dago. Oh, eta hori egia da. Eta guk identidadean hitzez osaturikoak gera. Bai, bai, baina hemen badago identidade bat hiltzeko arriskoan dago na horita euskalduna eh? hori ezin dugu begi galdu osea batzutan ematen du bueno azten ditugula gauza batzugu gu gera nazio zapaldua nazio zatitu bat onartutako nazio onartu gabeko nazio bat eta gure kultura propioa arriskoan duena ba mundu globalizatu honetan ez ordun nik esatet hori horrelak eta kontuan hartuta guztiz beharrezkoa zaigu e, implementatzea hildo politiko bat guzti hori kontuan hartuko dunaz, eta zabaldu egin behar da. Zabaldu zeini, ba zabaldu mundu guztiari pentsatzen duena herri honek etorkizuna balin badu nola baitere, etorkizun hori izan behar dela askea eta ezkarretik eraikia. Ez? Eta hor horreka mantendu egin behar da. Ez? Nazio ikuspuntua eta sozial ikuspuntua. Guk uste dugu PNV ez dagoela momentu honetan aliantza bat egiteko gurekin, zentzu batean gu etxai gisa tratatzen gaituztelako. Uste dutelako importanteagoa dela, beraiek hegemonikoak izatea herri hau aurrera egitea, baino. Baina guk ez gaude politika eta politika egiten PNV-ren aurka. Dantziz, gu gaude gure egiten. Nik atzo ez nuen pene beriburuz itzegin nere itzaldian. Ez dugu itzegin go, pene beriburuz guk eskaintza badaukagun. Igandeko itzaldian bai aipatu zenuen aiotaren eredua, grisa dela eta aldatu beharrekoa. Nere ustez, nahiko agerikoa. O sea, Beraz bai itzegin zenuen. Eh? Bai, baina, ez da go gobernuekin, o sea, nik ustez jendea daukan sensazioa, unik horrela ikusten dute. da, bizigarela improvisazioan, kaos batean, desordenu batean, baina gai askotan, Hau da, naturarekiko harremanean, kaos desorden ikaragarria, nu jartzen ari den bizitza bera planetan arriskoan. Aberastasunaren banaketan, gero eta, gero eta e, distantzia e, gure gaztek ez dute etxe bizitzarako okerarik, e, lan prekarietan ari dira. Txartaketa eta kampaina desastre bat izan da hiru desastre bat. Jendeak ja ez dakin, nunga oden, azkenak izan gera bakunazioan. Gauzak e, bueno, gauza gaizki egin dira. Eta orduan, hori seinalatzea zer da? E, gure ardura politikoa. Orduan esaten duguna da. Nola da posible, eta ja ez da karremediorik, eh? ez da nola da posible guk hasieran egindako planteamendu bati uko egitea, eta da, aizu baina ez da normalagoa denak mai baten inguruan eh, esertzea eta instituzioak, enpresariak, eh, sindikatuak, honi aurre egiteko, ba ez da nahi izan hori egin, eta horren gaude, gauden bezala hasiera baina okerrago. Hasiera baina okerrago. eskerrak txertoa daukagola. Zerto ezberdina ditugula eta nik jendeari gauza bat eta gonbida pepa luzatu nahi diot. Zertoa daude, baina zaindu zaitez, zaindu alboan daukazuna, zaindu zure komunitatea, zaindu dezagun gure herria. Alarma egoera osteko estenatoki ziurgabetasun estena toki honen ardura nori egoztan diozu. Sanchezzi? Urkujurik? nik ustut e, denek dutela hor ardura bat, ez? Denek, esan nahi dut, e, alarma egoerak ematen zion, bueno, eta ben, ziurtasun juridikoa neurriei. Eta horregatik e, aprobatzen genuen. Ez gustoko genuen kalako, baizik, eta esaten genuen. Gauzak egiteko, alarma egoera e, martxan jarri behar da. Alarma egoeraren negoziak eta bakoitza, Naiko iskanbilatxua zen. Ez? Boaz, batzuk eta bestek gauzak eskatzen zituztelako horren trukean. Neretzat arduragabekeri gabekeri itzela da, alarma egoera, bertan bera guztia, ikusi ditugu irudiak ez, bueno, hori da dagoena, eskarra txertoa ditugula, baina txertoak ez dit, ez dute mirarik egiten. Ez gaude txertatuak, batzuk gaude lehenengo dozi hartuta, baina ez dago populazioa. Eta bigarrenik, zer utzi du agerian ere ustez, Ba, autogobernaren fikzioa, ez? Osea, agerian utzi duena da, zuk marillera jumbertzen eskatzeko alarma estadu bat, zuk zure jendea babesteko. Hori karagarria da, hori lotxagarria da. Baina ez da hori bakarrik agerian utzi. Horendi milaka langi daude osasun maian, e, bai osasun biden eta bai osakidetzan, prekarian lan egiten ari direna, baina non bizigera. Non bizigera, ze herri mota ere ari gara. Baina hori eskuntzan ere gertatzen da eta gauza guztietan gertatzen da. Oro guk esaten duguna da, horren desordenaren aurrean ordena jarri berda eta EH Bildu pres dago ordena hartzeko. Ostegunenetan izango da Legebiltzarrean Gotxones Agardio Osasun Sailburuaren jarduna gaitzesteko e, eztabaida. Zertarako balioko du horrek? EAIOTA gogorritze egin duzuen e, aurrean hortik onura atera nahi duzuela eta desgaztea eragin nahi duzuela esanez. Desgaztea eragin nahi dugula. Beitu. nik e, gauza harrigarriak ikusi ditut azken e, aste hauetan eh, parlamentuan. Etzaidanak okurritzen Britaniako parlamentuan, Frantziako parlamentuan, edo Alemaniko parlamentuan gertatuko zitekin. Gezurrak esan dituzte. Gezurrak esan dituzte. Sede parlamentaria. Hori oso grabea da. Oso grabea da. Zuke zidio zu jendeari gezurrak esan. Erkoreka gezurrak esan zitun desokuparen afera horren horre inguru. Eta irudiak ikusi ditu, orduan, edo gezurra esan du, edo etzun kontrolatzen. Zagardi gezurrak esan zituen. Eta lendakariak ere, txartak eta bak, e, kampainaren inguruan ere, ez dut esango gezurrak esan zitu, baina egi osoak ez. Ordu, esan du nun gaude, nun gaude, hori, Zaiatuko nahiz, asaltzen alik eta, eta laburren eta pedagogikoen ni eskerrekoa naiz, ni marxista naiz. Neretzat demokrazia formalak, demokrazia formalak dira. Baina demokrazia formalak direnez, formak mantendu egin behar dira. Formak mantendu behar dira. Demokraziaren e, eh, jokuara hoietan oso importantea delako, eta hemen formak galduta daude. Espainiar estaduan eta Zoritzarrez askotan legebiltzarrean. Formak galtzen balin badituzu, oso eremu arriskutxoan sartzen zera. Lehenik eta behin, jendearen urruntasuna sortzen duzulako deskonfiantza, mesfidantza, eta horrek eskuimutorari ematen dio. Aukera sartzeko hori, nik da, ardura pixka bat, ezin da gezurrik esan sede parlamentarian. Hori oso larria da. Eta e, gu alternatiba garen ez hori maiganea jarri behar dugu desokupai batu duzu. Bai. E, sare sozialetan zabaldu dute, ondoren gorduotan bilbora dato zela, eta EH Bilduri begira esan dute, ba, zale asko dituzte la Euskal Herrian, eta EH Bildu ez e, EH Bildu badagoela, neurri batean, kikilduta uste dut izan dela duten itza. e, ze ikuspegi daukazu fenomeno horren inguruan? Bueno, ba, batzu dituk, eta fascista bezala tratatu behar dira ez bueno, mundu guztiak badaki EH Bildu taz, eta Bar, ba, jende askok provokazio estrategian dagola, eta ez gela horretan sartuko. Ez. Gure ustez, bueno, oso agerikoa da, zintzu dira hauek, eta gu gurera, oza, gu provokazioan erori gabe gu gurera. Itz egin duzu Pablo Iglesiasekin? Politika utziko duela erabaki eta jakinara zionduren? Bai, bueno, guasapeatu nun eta itz egin nun berarekin. E, Neretzat ez da albiste hon bat, baina ni e, termino publikoetan ere ez dut baloratu nahi. Azkenean erabaki pertsonal politiko bada, ez? Berak erabaki du hori egitea, eta, bueno, nik uste dut e, gau elektoral horretan bigarren garaipen bat eskeni ziola eskubiari eta ultraeskuindarrai, ez? Baina bere erabaki personala izan du da, orduan, horren inguruan e, ez dakat zer esanik. Ez. Garbi dagoena da, e, nik e, kongresuko diskursuan era ipatu izan nuena. Ez, ez badugu ulertzen beldurraren fenomenoa zen motatakoa den, zenbatekoa den, zer sakontasuna duen, gehien bat bere burua klase hartaina duten sektoretan, e, azken finean, Nere ustez eta dut horrela dela klase artaina, klase inventatua dela, autoperzibitua, bere garaian soziologo norteamerikanoak e, inventatutakoa, zeren eta bi klase ezin ziren ez jarri, ba bat inventatu zuten, ez? Klase artaina. Klase artainak arazo bat eukitzen ari du eta oso importantea da demokrazia formaletan klase artaina zema jokabide Jokavi politiko hartzen duen. klase e, artainak pentsatzen du badagoela eskailera sozial bat nun zuk beti igo egiten zea eskailera sozial horretan ta zure seme alabak igo ingo dira gehiago eta hori da hori da amets neoliberala ez eta horren konturatzen ari dira igo beharrean beraz dijo astela eta horrek eramaten ditu gauza guztien gainetik e, gauza bat defendatzera eta da, bere negozioa, bere lana, eta bar, eta hori normala da, horrek ez ditu bilakatzen fascistak, baina e, egiten ditu biratzea posizio oso reakzionario eta, eta hori da gertatu dena badien, gertatzen dena Europan, Pasaden mendean, hori hogeta margarren urtetan gertatu zen, eta horrek Hitler ekarri zuen ez esaten gauza bera denik. Orduan, beldurra zen, irautza sozialistari. Orain beldurra da, bas, eskailera sozial horretan beruntz juteari, ez? Eta horrek, azaltzen du, gehien bat, e, zer egoeratan gauden ere Katalunia, azken galdera, e, Junzen eta Errazenen artean ez posible izango denik akordio egitea? Askotan eman du du ez dela posible, eta azkenan lortu egin dute ez. Nik nahi konuke independentisten artean gauzak kudeatzea independentisten mesedetan ez. Baina egia da, momentu honetan, bo, saitasun ikaragarriak daudela ez eta neri horrek ardurarako deia egitera eramaten da, ez? Ni ez naiz inor esateko zer egin behar den, baina bai, nolabait ere, bueno, azpimarratzeko zuk eguneko 52 atera duzu. Eta hori kudeatu behar da. Hori garaipen bada. Eta nola ikusiko zenuke RC eta Enkomuren arteko gobernu bat esate baterako juntzen babesik gabekoa. Ez dut uste egongo denik hori, eh? Ez dut uste egongo denik hori. Eh, Nik uste dut hor, e, independentziaren borroka eta prozesua erdian egonik hori oso zaila dela. Baina ikustekedako edako, ez? Baina nik uste dut independentista dutela nola beitere pelota, pilota bere teiatuan, ez? Eta bueno, batzuk esaten digute, gaizki dauden Katalunian zelako arazoak dituzten, eta nik bere esaten de, joder, araz noiz eskaten arazoiek eta berroketa mabia daukaten, eta ni naiz gauza batetaz. Hori ere esaten den, eh? guk horrela eongo baginateke akordia erretze egingo genuke. Nik hori sensazio hori dakat. Errez egingo litzateke la hemen akordia. Neretzat bai. Neretzat bai. Nik uste dut Euskaldunak, Euskal Nafarrak, Nafarrak denak, eukiko bagenuke alako kojuntura historiko batean gehiengo bat, berdin da EH Bildu izan lehen indarra, o PNU izan lehen indarra, o beste bat izan lehen indarra, nik komenzutan hago, ea EH txibildu kalbideratuko lukela ipsofakto gobernu independentista bat. Konbenzit, o sea, ziurtasun oso zesaten etori. Baina momentu hontan, EH txibilduk eta ea jotak badaukate, errezek eta juntzek adina, ez da? Ez gehiago daukago. Problema da PNU momentu honetan, ez dela apostu independentista egiten. Apostu soberanista ingo balukete, dakate akordio bat, ifso facto bost minututan. Bueno, bo, bota ordu erdian. Baina ni esatetena da e, borondatea borondate ongo balitzalako prozesu bat egiteko. Ez dut esaten mimetikoki Kataluniako prozesu egiteko. Baizik, eta prozesu bat nun, berriro diot, hemen identidade asko daude, bai, baina identidade bat arriskuan dago, eh? eta hori da euskal identitatea. Hortaz, ez bagera konturatzen, eta nazioa garala, eta azkenean, Londoneko auzo batetako populazioa daukagola. Hori gara euskaldunak. Gainera gure artean, mokoka kagabiltza. Bueno, ongi. Baina esaten dut borondate egongo baliz egiteko. Guk eskaintza asko egin dizkiogu penoberi. Bueno, gaur aprotsatuko du bukatzeko berriz ere esateko. Guk idatziz egin dizkiogu proposamenak zentzu honetan. E, ziurtatzeko, estabilitatea ziurtatzeko. Hori ere, guzti hori ere, egin dezatela publiko. Bederatziak eta bos minutu. Arnaldo Tegi, EH Bilduren koordinatzeilean hausia. Eskarrik asko, arte. Zuei, nahi zuten arte.